Larun baterako ekainak 9 Txantreako Euskaldunon Biltoki Elkarteak 11 orduz 11 kantu barkatu ekitaldia antolatu du. Primeran pasatzeko aukera bikaina euskarazko abestiekin. Gaur Endika eta Mikel Legarrak dena kontatuko digute. Arratsaldeon. Arratsaldeon zuri. Eta ongi etorri bioi. Eskerrik asko. Orduan, izenak dioen moduan, 11 ordutan zehar ospatuko den festa da, ez? Bai, 11 orduz, 11 kantu, 11 badakizu zenbaki berezi bat da euskaldunentzat, indefinido da nola esateko, baina kasu honetan hitz joku bat da. Orduan egin duguna da 11 ordu errealak dira, nahi dugu iritsi 11 orduietara, erronka bat ere bada hori. Baina, eta gero 11 kantu, 11 baino askoz gehiago izango dira, baina, eta pixka bat indefinidoan kartzeko, ez, hortati dator hitz joku hori, eta gure asmoa litzateke pixka bat zera, ez, kantuarekin eta azken aldean badago ohitura ez ezik, jentearen gogo handia aritzeko eta toki ezberdinetan, eta herri ezberdinetan ere egiten dire ekimen hauek eta bat eta beste, eta guk nahi genuen horrekin lotu, eta iritsi, 11 orduz, erronka bat egitera, euskaldunok baita ere erronkarena hor izaten dugulako tartean, eta gauza bitxi bat iruditzen egun, da arrazoien artean hori zen bat, ezta. Eta gero ere, azaroarekin, Euskaraldia emango denarekin zer ikusia dauka, ez? Bai, gero ikusi genuen, hau aspaldi erabaki genuen, urte hasieran nolabait Biltokik egiten du urte osoko programazio bat betetzen du, eta kultur programazio bat den euskaraz, eta horren barruan olako ekitaldi baten pentsaran genbiltzen, eta gero atera zen euskaraldiaren zer horiek baita ere 11 egun direnak, eta dudik gabe haien helburuak eta gureak bat direnez, elkarren laguntzarako prestatu gara, eta hau izango da pixka bat baita ere 11 egun horien berotzeko edo ekimen eta jarrera horiek bultzatzeko gure xumetasunean. Eta alde filosofiko eta polit horretaz gain hori esan duzun bezala, 11 ordutan zehar emango da. Bai, gero helburu gehiago aipatzearren, ikusten dugu azken alde honetan euskararekin eta euskararen kontra ere esango nuke, ari direla agertzen alako ekintza batzuk eta esamesa batzuk eta nahi genuke modu xalo batean, zuen izenak dioen bezala xalo batetan, euskara gizarteratu euskaldunon aldi goxoan, aldi modu egokian eta elkarrekin batera egun eder bat pasatzeko, eta beste batetik baita ere zergatik ez jente erdaldunari agertzeko euskal kantuarekin, euskal kulturarekin goxo egon daitekeela eta empatizatu dezaketela gurekin eta gu gaiekin gizarte berean bizi baikara. Bai, hori da, justu erdaldunei ere zuzenduta dagoela esan daiteke ez, hau da, ez da euskaldunentzat zuzendutako ekimen bat. Euskaldun kantak euskaraz izango dira eta giro euskaldun bat sortu nahi dugu, baina horrek ez du esan nahi, eta alderantziz, erdaldunak ere gonbidatu nahi ditugu, bertan parte hartzera, eta nahi baute kantatzera, eta eguna gurekin pasatzera zergatik ez. Gero, beste helburu bat izango litzateke, zergatik hainbeste urteetan eta nik uste dut merezi duela baita ere kantatzen denean eta kantatzen dugunean atzetik lan bat dago, ez da. Eta lan hori da, jente askok musika jarri duela eta jente askok baita ere idatzi egin duela. Eta hor badaude hainbat idazle, pentsalari eta abar, beti bigarren planoan edo isilean gelditzen direnak. Orduan nahi genuke egun horretan haiei ere omenaldi txiki bat egin eta kantatzen den bakoitzean albada da baldin badugu benpin informazioa omenaldi txiki bat egingo diogu bai kantua sortu duenari, baina baita ere letra horiek eta pensamentu horiek idatzi dituenari. Orduan hori izango zen beste gauza bat nahi genukena hor pixka bat azpimarratu, ezta? Bai, hori da. Zer motatako kantak izango direlako? Bai, kantak, edozein kanta, euskaraz kantatzen den edozer gauza. Batzuk agian tradizioztik gehiago datozenak, beste batzuk modernoagoak ez. Bertsoak ere egongo dira, bertsolariak momentuan improvisatuko dutenak. Batzuk agian norberak itzulitako, beste hizkuntza batetik itzulitako abestiren bat ere egongo da. Orduan,
edo zer gauza. Euskaraz kantatzen den edo zer gauza. Gero, nori zeratu ez, txantrean dago elkartea, baina txantreako elkartea askok eman dute izena eta hori lehenengo gauza eskertu egin nahi dugu, baina denei irekita dago eta orduan proportzio handi bat izango da hurbiltasunagatik txantreako jentea, baina baita ere beste auzoetakoak, Iruñakoak, eta kanpotik datorren jentea ere izango da. Eta gero, erakunde aldetatik eta ere, batzuk elkarteak dira, besteak abaiz batzak dira, beste bat enpresaren bat ere egongo da, banakakoak daude, denetik dago, eta musika aldetik ere bai egongo da. Uste dut, zera espektro guztian. Orduan, zentzu horretan politia da, irekia dela, eta aldi berean esango dugu ez dela profesionalentzat. Hau da, herritarentzat, jentearentzat, jente soilarentzat. Profesionalentzat egin bagenu, kontratatuko genituzke taldeak, baina ez, nahi genuen zerbait herrikoia, zerbait jentearena, eta ez da helburua profesionala oso ongi kantatzea eta bar, ez, kantatzea da helburua eta ongi pasatzea eta elkar ezagutzea eta zergatik ez, Euskal Komunitatea Iruña herrian edo inguruan dagoena egun bat elkarrekin gustura pasatzea ez, hori dena hasiko litzateke horrez. Bai, lehen aipatu duzun bezala, saloa da pala, umea. Hori da. Bai. Eta hori, orduan, kantatzerak orduan, ere antolakuntza bat dago, lehen izena eman behar dela ere aipatu egin duzue. Bai, hori da. Ari gara biltzen jendearen, jendea izena ematen ari da ez, nik 10 ordutara iritsi gara eta beraz oso gutxi gelditzen zaigu 11-ara iristeko eta hor, tarte txikiren bat badugu, baina egiten ari garena da 5 minututik behin tarteak gorde eta orduan jendea gure telefono zenbakiaren bidez, hemen dago, 6 bat, 2 bat, 2 lau, edo bestela gure helbide elektronikoaren bidez, helbide elektronikoa, 11 orduz 11 kantu, abildua.org. Orduan, horren bidez ari gara biltzen jendearen abestiak ere lehenagotik aukeratzen ari gara lehenagotik, gero agian momentuan jende askok abesti bera ez aukeratzeko eta gainera nola nahi dugun berak esan bezala egilei ere omenaldi txiki bat egin ez, ari garaia biltzen ze abesti kantatuko diren, eta orduan hori da egin behar dena izena emateko, ordua aldela saiatuko gara pertsona horrek nahi duen ordura egokitzen, gutxiago edo gehiago, eta hortan gabiltza, eta horrengo zongi doa kontua. Bai, partaidetzan handia 10 ordu esan duzu ez? Ari dira, esan bezala, Mikelek esan bezala denetatik dago, haude abes batzak, agian besti bat baino gehiago kantatuko dutenak ez, gero bakarlariak ere bai, lagun taldeak, familiaren bat ere bai, bertsolariak, esan bezala, eta elkarteetako kideak eta orduan denetatik dugu. Eta ari da, ematen du piztu dugula nolabaiteko gogo bat ez, egun horretan kantari aritzeko. Gero bazkariaren eta... Bai, bazkariare izango dugu. Bertan, ekimena Txantrako Ezkaba plazan izango da ez, gure elkartea Euskaldunon biltoki bertan dagoelako, eta orduan kanpoaldean karpa bat jarriko dugu, eta bertan karpa horren barruan eszenatoki txiki bat egongo da, eta horra igoko dira parte hartzaileak, eta aldi berean hor eguerdian bazkariare egingo dugu, eta bazkarira ere lehenagotik eman behar da izena bazkarirako, eta... Orduan eguraldi txarra adibidez hori ja konponduta alde horretatik, karparekin. Bai, gainera ematen du agian euria izango dugula, baina hori karpa izango dugunez ez da arazorik izango, gainera justu elkartearen ondoan egongo da karpa hori, orduan egingo dugu gure gune txiki hori, eta nik uste ez duela zertan arazo bat izan eguraldiak. Bai, bazkaria, hasiko delako goizeko 11etan, ez? Eta hortik... Bai, gero atxaldean, zera ere bai, ez? Berendua edo zerbait ere egongo da? Justu, bai, 8ak edo hor inguru horretan, zerbait jango gu ere. Eta hori goizeko 11etatik, gaueko 10etara bitartean izango da ekitaldia, eta
hori 11 orduz kantuan. Gero azken unea nahi duen guztiekin kantatuko dugu, hor minutu batzuk, hori ere polita izango dela espero dugu. Eta, bueno, pixka bat hori da, ez? Egun osoan, bizirik eta piztuta eukitzea pixka bat sugarra hori, ez da? Hori da gure asmoa. Bai, eguerdian ere adibidez, esan duen bezala bukaeran agian denon artean, eta eguerdian ere agian bazkalo ondo hortan, agian denon artean kantatzeko kanta batzuk ere egonen dira. Asuntua da, 11 orduz kantuan aritzea, ez? Edo zen modu. Kontatzen duzuenagatik hori 5 minuturo abestiak izango dira. Bai, gutxora bera horrelako tarte bat kalkulatu dugu eta baten bat izango da gutxixiago, beste gehiago, baina nolabait antolatu behar da, eta guk media hori aurkezpena eta kantua eta batzuk gutxio beste gehiago media hori atera dugu. Espero dugu hor txibiliko dela. Eta gero hori orduan aldez aurretik badakizue anitza izango dela abesti motak. Bai. Abesti motak eta jente mota ere bai, adinak ere bai, gizon, emakume, aur eskola batzuk ere apuntatu dira, eskolak eta zenbait kursu ezberdinetakoak, eta bar, eta gainera eskola ezberdinetakoak. Eta, bueno, bai, oso plurala izango da, gizartea den bezala, eta hala nahi genuen gainera. Eta hau antolatzen den lehendabiziko aldia da? Bai, lehenengo aldia da, eta bueno, ikusiko dugu jendea pozik gelditzen bada eta zera, etorkizunean errepikatuko den edo ez. Hori jendearen nahiak esango du, baina lehendabizikoa da, prueba bat da, eta biltokirentzat ere pixka bat erronka bat da, eta neurri batetan aldi berean polita da eta erakargarria, baina gero lana ere ikaragarria suposatzen du ez. Eta gainera aprobetxatu nahi nuke ez, eskertzeko ez, hor modu zabalen ari gara antolatzen, jente ezberdina, hor talde ezberdinak egin ditugu, batetik antolaketa, bestetik aurkezleak, bestetik infrastruktura, bestetik ekonomia, eta bueno, hor jende desente ari da lanean, eta nahi nuke eskertu bereziki guzti horien aportazioa. Eta baita ere zergatik ez, laguntzaileak ere ez da. Bai. Patrozinatzaileak. Laguntzaile batzuk ari dira, zuek ere laguntzen ari zaite, Euskal Herria Irratia dugu bertan, Izarra, Tanatorio, Txantreako Harmonia Peña, gero topagunea, Euskaltzaren topagunea ere, hortan dabil, laguntzen, eta gero baita udalari eta Nafarroako gobernuari ere eskertu nahi diogu lagundu izan da, eta denon artean ari gara aurrera ateratzen hau, eta abertzen mutuan. Eta gogoekin itxura ona dauka ez, jendea animatu da eta... Bai, hasieran duda genituen eta gero izan da momentu bat ere, lortuko te dugu, baina gero azken txampa honetan badirudi jente animatzen ari dela. Normala da ere jendeak azken ordu arte izan denak mila historietan gabiltza do, eta orduan, normala da azken orduan, bai orain azken egun abetan bizi ari da, orduak betetzen ari dira, eta ilusio pixka bat egiten dugu horrek, eta errespeto pixka bat ere bai, ongi egiten dugun, ze, gauza bat da eskaintzea, eta gero jakin behar da, eta egin behar da ongi izan, eta hori ere guretzat erreto bat da. Beno, zuen kasuan, abestiak prestatuak dituzue ez? Bai, berso batzuk egin genituen honekin lotua, gero egun berean ere beste batzuk ere egingo ditu, baina bai, pixka bat gonbita egiteko edo egin genituen berso batzuk, nahi baduzu kantatuko ditu. Bai. Ekainaren 9 zita bat da paratua, euskal kultura eta literatura elikatzeko sortua, ongi pasa eta pasarazi, zurekin doa tratua, 11 orduz 11 kantu egina da apustua. 11 orduz 11 kantu egina da apustua. Edo zein zarela biltokitik doakizu gonbitea, Ezkaba plazan karpa batean ekimen elegantea, sasi gainetik laino azpitik doinu goxoz esatea, ederra eta atsegina dela euskaraz hitz egitea,
ederra eta atsegina dela euskaraz hitz egitea. Gure etxean askotan arrotz, baimena eskatuz inori, egun horretan libre kantatuz bihurtu nahi dugu txori. Niri pasa zidaten euskera, zatozen horrentzat tori, buru mingainta bihotzarekin bizi maite dugun hori. Buru mingainta bihotzarekin bizi maite dugun hori. Oso polita. Bai. Bueno. Honekin jende guztia izango duzue hor animatuta, Bueno, a ver. Hori, jendea orduan, apuntatzeko lehen aipatu duzu pixka bat, baina bergogoratzeko nola... Bi modu daude izena emateko, alde batetik gure telefono zenbakia, 6 eta bestetik gure helbide elektronikoa, 11 orduz 11 kantu, abildua ebiltoki.org. Eta hori, oraindik 10 iritsi, esan bezala iritsi garen arren, oraindik abestiren bat gehiago kanta daiteke eta animatu nahi dugu jendea, esan bezala adin guztietakoak, edo nongoak, eta bazkaltzera ere bai, oraindik bazkaltzeko izena eman daiteke eta denon artean egun polita egiten dugun. Eta gero norbaitek kontsultatu nahi baldin badu zerbait, ere zuen webgunean informazioa dago, ez? Bai, webgunea, telefonoa, jendeak nahi duen moduan. Bai, sare sozialetan ere bagaude, Facebooken eta Twitterren. Eta, horietako edozeinetan informazio gehiago eskuratu daiteke. Primeran, mil esker bioi etortzeagatik. Eskerrik asko zuei, benetan, aukera emateagatik eta ekimen hau bultzatzen saiatzeagatik eta baita ere eskertu nahi dizuegu, badakigulako egun horretan han egongo zaretela eta beziki eskertzekoa da. Esan bezala, ikusiko gara. Eskerrik asko.